Kaixo, ongi etorria, txillidako problema matematiko hau nola egin daitekeen azalduko dizut. Izenburua, karratuak kontatzen. Orduan, ondo kontatu behar ditugu. Segidaren lehenengo hiru gaiak agertzen dira, irudian. Hau, eta hau. Eta hiru galdera daude. Normalean izaten da, errexenetik zailenera. Lehenengoa da, laugarren gaian, hau da, laugarrena, ilundutako karratua kenduta zenbat karratu unitario daude? Kendu barretugu ilundutakoak, eta ea zenbat dauden bakoitzean, eta galdetzen guten laugarrenean. Eta hamargarren gaian, segidaren n garren gaiaren formula aurkitzeko gai zara, arrazoitu erantzuna. Segida bada, hemen esaten digute. Orduan, segida baldin bada, zer egin behar dugu? Taulatxo bat egingo dugu, ezta? Egokiena izango izateke, era hontara jartzea, adibidez. Jartzen horrela. Izango izateke, lehenengo gaia, bigarren gaia, hirugarrena, laugarrena galdetzen digute hamargarrena, eta hemen galdetzen digute n. Orduan, hemen legea jarri beharko dugu, betetzituko hauek, eta gero hau. Orduan hasiko gera. Zenbat dauden kontatu behar dugu hemen. Modu desberdina daude kontatzeko. Modu bat izan daiteke era hontara. Sartzen dut karratu batean dena. Adibidez, era hontara. Zenbat izango dira? Bat, bi, hiru, lau, bost, eta altura bost. Bost bider bost, 25. Hau izango izateke bost berbi, eta kendu beharko dizkiot, bost berbi zer? Bat, eta kendu beharko diot, beste lau. Orduan, bost berbiri kendu behar diot bat, eta lau. Orduan, 25 ken bat, ken lau, dira, 20. Hau da, kontatzeko modu bat. Orduan, hemen, nola izango lirateke? Izango izateke, nik karratu batean sartzen badut, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, eta goraka, bat, bi, hiru, lau, bost, sei. 6 bider 6 batean sartuko nuke, 6 berbi, eta zenbat kendu behar ditut? Erdian noen, lau kendu behar ditut. Eta eskinetan, bat, bi, hiru, lau. Orduan da, 36 kendu lau, eta geho kendu lau. Zenbat gelditzen zaizkigu? 28. Urrengo izateka, zazpikoa, ezta? Bitu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi. Orduan da, zazpi berbi. Zenbat kendu behar dizkiot? Erdian zenbat daude hiru, bider hiru, hiru, bederatzi, kentzi dut behatzi, eta gero iskineko lauak. Orduan, 49 kentzen badiot bederatzi, eta hau kentzen badiot lau, gelditzen zaizkit 36. Laugarrena. Nola kontatuko genuke laugarrena? Izango litzateke bost, sei, zazpi, urreko da, 8 berbi. Zenbat kenduko ditut? Bat, lau, bederatzi, betu, karratuak dira. Bat, lau, bederatzi, hau da, bat bider bat, bi bider bi, hiru bider hiru, urreko da, lau bider lau, 16, eta gero, lau iskinekoak. Orduan, kendu behar ditut, 20. 74. Orduan, gelditzen zaizkit, 44. Orduan, lehenengoa ja erantzun dugu. Horrela kontatzen badugu. Badaude beste modua kontatzeko. Izango litzateke era hontara, behar bada, bururatu zaizu zuri horrela kontatzea. Egot horrela. Moztuko horrela. Orduan hemen ditut, horrela ez, hiru, eta hiru. Hemen dira lau, eta lau, bost, eta bost. Nola kontatuko genuke? Hemen ditugu, behatziko bat, hau da, hiru berbi, horrengo dute, hiru berbi, batutzen diot zenbat, hirukoak zenbat, lau, horren lau hiruko batutzeizkiot, eta kendu behar diot bat. Bederatzi, gehi 12, 21, ken bat, 20. Berdea, eta zego ezta? Oazen bigarrenarekin. Bigarrena izango litzateke, lau bider lau, ez? Lau berbi, 16. Batu behar diot zenbat, lau
arroxa, zenbatekoa dira laukoak, orduan, lau bider lau, eta kendu behar ditu zenbat, lau. 16, gehi 16, 32, ken lau, 28, ondo. Eta hirugarrena, zenbatekoa da karratua, bat, bi, hiru, lau, bost, bost bider bost. Orduan, bost berbi, batutzen badiot arraxak, zenbatekoa dira, bostekoa dira. Orduan, lau aldiz bost, eta kentzen ditut bederatzi. Ateratzen zaizki baita ere, 25. Gehi hogei, 45, ken bederatzi, 36. Hau da, kontatzeko beste modu bat. Orduan, orain zer egin behar dugu? Ba, 10garrena. 10garrena iristeko pixka bat komplikatua izan daiteke, bueno, egin dezakegu honekin edo honekin, nik uste dut egokiagoa dela lege ateatzea lehenago eta gero 10garrena. Egin daiteke alderantziz ere bai, Joan 10garrenea eta gero lege atera. Nik alderantziz dinko dut. Orduan, esango dut lege atatzeko 3 modu desberdin. Lehenengo modua, hau, izango litzateke. Bost jarri dut. Bat denean jarri dut bost. Bi denean 6. Hiru denean 7. Lau denean 8. Zer egin dut? Hau n baldin bada, hau zer da? Lau gehiago. Horrein bat dugu. N gehi lau, berbi. N gehi lau, berbi. Gero zer kendu dut? Hemen bat, hemen lau, hemen behatzi, hemen 16. Zer da hau? Bat bider bat. Lau da, bi bider bi. Hiru karratuak. Orduan, kendu behar diot, n berbi. Eta gero ze kentzen diot, beti beste lau. Hau izango zateke formula. Pixka bat komplikatu eta zaigu. Era hontara formula nola izango litzateke. Begira, hemen dugu hiru, lau, bost. Bat denean da hiru. N bi denean da lau. Hiru denean da bost. Zer egiten ari gera? Gehi bi, gehi bi, gehi bi. Horrein bat dugu, n gehi bi, karratua. Hoi da barrukoa. Gero, lau aldiz, zer? Lau aldiz, zer? Lau bider, hiru, lau, bost. Hiru zer da? Gehi bi baita ere, horrein barko dugu, n gehi bi. Eta gero kendu behar dugu, bat, lau, bederatzi, hemen bezala. Karratua kendu behar dugu, n berbi. Formula hau izango litzateke. Baina behar bada formularik errexena era hontara izan daiteke. Hemendik honea zer egin dugu? Gehi 8. Hemendik honea, gehi 8. Hemendik honea, gehi 8. Beti da, gehi 8, gehi 8, gehi 8 horran jarriko dugu n 8nak joala, ezta? Gehi 8, gehi 8, gehi 8. Aia, indezagun. 8 bider bat, 8. Hogei izateko zema falta dira, 12. Oain bikin, 8 bider bi, 16, gehi 12, 28, ondo dago. 8 bider hiru, 24, gehi 12, 26. Horran, formula honek balio du. Horran, formula hau izango litzateke eskatzen digutena. Eta 10garrena, babetu zerreza. 8 bider 10, 80, gehi 12, 82. Orduan, gure erantzunak ABC hau dira. 44, 82 eta formula hori. Edo hauek ere bai. Horrean esango duzu, 3 formula berdinak aldira, ikusiko duzu baietz, esango duzu nola egiten dira. Formula hau simplifikatuko dugu. Parentesia berbi, horrek esan dela, parentesia bider bere burua. Hori egiten da eraontara. Lehenengoa bider bere burua, n berbi. Gehi, bi bider lehenengoa, bider bigarrena. Esan nahi dut, bi bider lehenengoa n dela, bider bigarrena. Hau zen bada, 8 n. Eta, lau berbi, 16. Formula berez hau da. Ni bain badut horrela, lehenengoa berbi, gehi bi bider lehenengoa bider bigarrena, gehi bigarrena berbi. Formula hau asko erabiltzen da. Hora, hau izango zateka lehenengoa, kentzen diot n berbi eta kentzen diot lau. Hora, ze gertatzen da, ni bain badut n berbi, ken n berbi kanpora, horrean geldezaigu 8 n eta 16 ken lau, 12. Lortu dugu berdina.
Bigarren formula simplifikatzeko dugu parentesia berbi, horrengo dugu hemen bezala. Lehenengoa bider bere burua, n bider n berbi. Bi bider lehenengoa, bider bigarrena. Bi bider n bider bi, lau n. Eta bigarrena berbi, ezta? B berbi. Bi bider bi, lau. Hemen dugu, lau. Gehi. Hemen dugu, biderketa bat, egin beharko duguna hau da. Horrela eta horrela. Horrela izango genuke, lau bider n, lau n, lau bider bi, 8. Eta ken n berbi. Ze gertatzen da, hemen dugula n berbi eta hemen ere bai, batzutzen, kentzen, biek kanpora, horran dugu hemen. Lau n, gehi lau n, 8 n, eta hemen dugu, lau eta 8, 12. Horrek esan nahi du, formulak baliokideak direla. Azalpen hauek lagungarriak izan zaizkizulakoan, beste bat arte. Agur!